hasi aurretik, aipamen berezi bat egin nahi nuke antolakuntzak hala eskatuta. Pentsatuko duzuen moduan, usuetari antolatzeak bere biziko lana eskatzen du, eta horretarako ezinbestekoa da lantalde on bat izatea. Eta hori badu usueren lagunak elkarteak. Baina aurtengoan, lantalde horrek kide bat gutxiago du. Izan ere, Juan Lu pasaren urtean joan zen gure artetik. Bere esku zegoen guztia egiten zuen pertsona. Talde lanean ibiltzen zekiena. Eta beste askok bezala, proba honen antolaketa ardura hartzen zuena eta bihotzez sentitzen zuena. ¿Es conveniente? Muchas gracias. Zauden lekuan, zaudela